Tarte hau Tolosa Motorrek aurkezten du Peugeot 5008 auto berriarekin. Parte hartzea aurten inoiz baino altuago izan da. Komentatu duten bestela, lehen urten justo 200-etik pixka bera genbiltza parte hartzaileekin. Eta aurten 300-etik gora igogea, 323 konkretoki. Eta gainera argazki gehiago ere bai, lehen urten 600 ez ginen iritsi eta aurten 1200-etik pasagea. Horren alde horretatik oso pozik gaude. Gauza da, argazki lehiaketa asko daude eta herri askotan antolatzen dira. Orduan, ez dugu nahi gure lehiaketa izatea, lehiaketa bat beste 1000 lehiaketen artean eta denak berdinak izatea. Tolosarrekin lotura bat edo zerbait berezia eduki behar du. Orduan, Tolosarren parte hartzea bultzatzeko lehen urten jarri gendun herri mailako sari bat. Hiru sarikin, lehenengo, bigarren, hirugarrena herri mailan. Eta aneko harrera ona eukizuen, eta aurten pentsatu dugu hildortan jarraituz jarri 3 gazte sari direla herri mailako sarik, baino 8 eta 16 urte bitarteko argazkilarintzat. Eta oso pozik gaude, parte hartze ona egon da, eta argazki kalidade oso onakin. Orduan, hurrengo urteako, nolabait, bultzatu nahi dugu bi bide hauek. Alde batetik Tolosa herri mailako saria, aldan Tolosako jende gehienak parte hartzea eta gazte saria ere. Gaia guztiz librea da. Izan daiteke edozein gaia, berdin da erretratua, paisaia, argazkigintza kreatiboa, berdin da kolore, txuri beltza, hortan ez dago inongo mugarik. Muga bakarra da argazkilari beak egina izatea bere elementu guztietan. Hau da, bestela, tematikan, teknikan, edo prozesadun, edo argazki bakarra, edo montaje bat izatea, hortan ez dago inongo mugarik. Aurten epaimaikideak izan dira, beti hartzen ditugu Euskal Herriko argazkilari ezagunak, edo trajektoria luze bat daukatenea, ez? Aurten izan dira Oskar Gascon, Rafa Herrero eta Jose Cabezudo Urrutia. Pentsatzea 1200 argazkin arten aukeratzea, aurten ikusten genuen oso zaila izango zala goiz baten eseri pantailan aurrean eta argazki guzti horien arten aukeratu. Orduan, egin duguna da, 2 fasetan, lehenengo fase baten 3 epaimaikideen artean aukeratu dituzte erakusketan egongo ziren argazkiak, bai orokorrean, bai Tolosakoan, bai umen erakusketan, baino aukeratu gabe zeintzuk ziren sarituak. Argazkiak inprimatu egin genitun, eta beste saio batean, argazki paperen ikusita, erakusitako argazkien artean aukeratuten zein zan lehenengoa, bigarrena eta hirugarrena kategori bakoitzekoa. Lau argazkia aurkeztu nituen, baina honek bakarrik pasa zuen kriba. Berez, argazki hau atera nuen, joan den udan, Amsterdamgo metroan. Oso egun euritsu batean, eta hor ikusten da, kristalen nola dagoen euria, bai? Eta niretzat alde batetik, estetikoki nire gustatzen zait oso piktorikoa iduritzen zaidalako. Eta bestela, esan nahi aldetik eta horrela, berez, metroa da. Eta metroa da garraio kolektibo bat. Eta garraio kolektibo batean begira jendea nola dagoen, mira, aurikularrekin, honek ere aurikularrekin, eta gainera bizta joaten zaizu, pertsona dago bere individualtasunean, hor bat ere konpartitu gabe, leku kolektibo batean. Eta nik uste dut gure gizartearen isla bat dela.
Bai, kontentu zaude gaurko saria. Bai, gainera enuen espero. Enuen espero, begira, iaz, hemen, nire argazkirik ere ez zegoen lehendabiziko kriban, bota egin zizkiaten argazkik guztiak. Eta urten, bueno, hola gelditu naiz. Bai, oso kontenta. Ez ustean arbatu ninduen, eta bai, oso pozik. Tarte Auto Tolosa Motorrek babestu du Peugeot 5008 auto berriarekin.